Pirritx, porrotx eta marimototx. Etxe barruko jolasak. Hartu saldau, Lore. Ez. Pilulak, Lore. Ez. Nik jango dut salda. Lehenago, gaixotu zaitez. Tiritatxok azterketa osoa egin dio Loreri. Eta esan dio, egun batzuk egin beharko dituela ohean, etxetik irten barik. Pupu, guztiz haserre jarri da. Lore zaindu behar dute gainontzekoek, eta ez diote kasurik egiten. Kalera joan nahi dut. Loreri itxaron behar diozu, elkarrekin joango zarete. Orain guk ere ezin dugu etxetik irten? Ez. Pupu negarrez hasi da. Ez du Lore sendatu arte itxaron nahi. Kalera! Lore etxean bakarrik. Ados! Bagoaz parkera! Ondo portatu baina, afal ordua baino lehen hemen. Lore triste dagoela ikusi du Pupuk, badoa lakone bat. Orduan konturatu da Pupu, zenba maite duen arreba. Ezin duela bakarrik utzi, naiz eta munduan gehien gustatzen zaiona parkera joatera izan. Loreren panpinari gustokoena hartu, eta ohera igo da, panpinarekin jolastera.